Gipuzkoako Foru Aldundiko Gizarte Politika Departamentura atxikita dagoen organismo autonomoa da Kabia. Bere misioa, mendekotasun egoeran dauden adineko pertsonei, egoitzetan eta eguneko zentroetan zaintza eta arreta ematea da. Zaintzaren erdigunean, erabiltzailea dago, eta Kabiaren xedea da ematen zaien asistentzia hori kalitatezkoa eta pertsonengan oinarritua izatea. Horretarako, beharrezkoa da egoiliarren behar guztiei erantzun eta zerbitzu integrala eskaintzea. Osasuna, ongizatea, zaintza. Horretan guztian, komunikazioak bere biziko garrantzia dauka, eta ondorioz Kabiak hizkuntzaren aldagaia kudeaketaren erdigunean kokatzen du. Gure misioan muinean dago, erabiltzaileei kalitatezko zaintza eta arreta pertsonalizatua ematea. Beraien beharrak asetuz eta bere eskubideak ematuz. Eta azken finean egoitzak egoiarren etxeak dira, eta etxean nahi dugu seguru, eta ondo zainduak egotea. Azkenean ere egoitzetako langileak beraien bigarren familia dira. Eta horretan, langile eta egoiarren artean komunikazio on bat egon behar du, elkar ulertu bat egon behar du. Eta hemen hizkuntzan bete-betean eragiten du. Eta Kabia Gipuzkoako erakunde publiko bada, eta egoitzak ditu lurralde osoan sakabanatuak. Eta egoiar asko eskualdunak dira, eta euskeraz bizi dira. Orduan beraien harremanak garatzeko, gurekin komunikatzeko, gurekin ere edo gure langileekin harremana efektibo, positiboa garatzeko euskera beharrezkoa da. Gure, azken finaz, kalitatearen zaintza eta euskera zuzenean lotzen dugu. Egoitzako egoiarren erditxa baino gehiago euskalduna dira, beren hizkuntza euskeria da. Naiz eta beraz ulertu eta beraz berroain, askoz hobeto moldatzen dira euren jatorrizko hizkuntza egiten, eren beharrak eta eren nahiak adierazteko orduan, eren jatorriko hizkuntza erabiltzea ezinbestekoa dute. Hori dela eta guk egoitzan bermatu behar dugu bai egoiarrak eta bai euren senideak euskaraz egiteko aukera izatea. Ze eragin zuzena dauka egoiarren ongizatean eta egoitzan eskaintzi dugun zerbitzuan. Horregaitzik, egoitzaren plangintza orokorrean euskara kontutan izan behar dugu, eta egoiarren zainketen plangintza egiterakoan ere hizkuntza kontutan izan behar dugu. Kabiak oso kontuan hartzen du beraz hizkuntza. Erabiltzaileen eta senideen arreta onerako beharrezkoa baita. Hizkuntzak eragin zuzena du arreta integrala emateko orduan, erabiltzaileek nahi duten hizkuntzan komunikatzeko aukera eman da, lortzen bai da haien benetako ongizatea. Arreta integralaren barnean badaude 3 arlo. Horietako bada osasun arloa, beste bada arlo asistentziala eta 3. da arlo psikosoziala. Eta badago tresna bat 3 arlo horietan eragiten diena eta da komunikazioa. Eta horren ondorioz, hizkuntza. Horregatik da hain garrantzitsua hizkuntza kontutan hartzea eta gure kasuan euskara. Pertsonak nagusiak zaintzen ditugu eta hizkuntza azkenean garrantzitsua da. Dementziaren kasuan gehiago, zeren batzuk bakarrik bere lehenengo hizkuntza gogoratzen dute. Adinekoak diren menpeko pertsonak hartatzean oso garrantzitsua da beraiek euskaldunak badira edo euskeraz atenditzeko nahia badaukate, oso garrantzitsua da nahi hori detektatzea. Era horretan beraien beharrak, beraien sentipenak, beraien gaitzak guri hobeto azalduko dizkigute eta guk horren aurrean erizain eta mediku taldetik erantzun hobea eskaini dezakegu kalitatezko zaintza bat eskainiz pertsona hauei. Euskaraz hobeto moldatzen diren egoiliarrentzat, euskaraz komunikatzeko aukera izateak autonomia, hurbiltasuna, babesa eta segurtasuna ematen die. Hori da hain zuzen egoiliarrek behar dutena. Goxotasuna, profesionaltasuna, maitasuna eta eraginkortasuna. Esperientzia erakutsi digu, zelan bihitzekin goxotasuna eta hurbiltasuna transmititzen dugun. Eta hori guretzat hori da kalitatezko zaintza. Izan ere, egoitzak erabiltzaileen etxe bilakatzen dira, eta adinekoek nahi duten hizkuntza erabiltzeko aukera badute, hobeto sentituko dira, bai beren inguruarekin eta baita beren buruarekin ere. Hona, bizpailu aldera etorri nintzen, oen 9 urte.
eta nao oso gustora. Daukan laun asko, danok itxen du euskeraz berba, eta etxian bedanak berba itxen dau euskeraz. Ni posi nao, amen. Egoitzan. Eskertzen dut asko, erizainak eta bar, eta zendarilea. Ondo dakite euskeraz eta berekin nahiko gustura egoten naiz. Eta ozen galdera, esaten dira tranquilazki. Hoire asko nahi bezala, netzako. Erabiltzaileentzat ez ezik, haien senidentzat ere lasaigarria izaten da, haien senitartekoek behar duten zaintza modu integralean jasotzen dutela jakitea eta hizkuntza ere hor kokatzen da. Euskeraz hitz egin nahi duten erabiltzaileak horretarako aukera izatea oso ondo baloratzen dute senideek. Nera aizpak, euskaldun zaharra zen, orain, naiz eta hobeto moldatzea erderaz, eskertzen du pila gauza goxuak, sentimentuak, ez dakit, gauzak, segun ze gauzak euskaraz esatea. Ez du berdin ikusten, eta nabaitzen zaio. Igual, gero zendagileakin eta gauzak, beti jatzen dauz urduri, erderaz ere. Eta orduan, igual ulertzen du gutxiago, baino beha sentitzen da asko hobeto. Eta nik usten dut eskertzen dula ere euskeraz egitea. Hori, beraren gatik, guk ere senidea bezala eskertzen dugu pila bat. Nere ama oso pozik etorri zen Mizpirualde egoitzara. Eta posi dago, ondo zainduta dago, eta etxian beti euskeraz egin du. Eta berak hemen, euskaraz zaitzen dau, euskaldunekin ondo moldatzen da, erdeldunekin be ondo moldatzen da, baina nahi hau dau euskaraz etxia. Eta ni oso posi nago, porque dago oso ondo zainduta, eta alaba moguan posi sentitzen naiz. Kabian, hizkuntzen aldagaia erdigunean txertatu izana ez da kasualitatea. Argi baitago, hizkuntzak erabiltzaileen osasunean zuzenean eragiten duela. Hala, bai Kabiak eta baita zerbitzu ematen duten enpresek ere oso kontutan hartzen dute hizkuntzen kudeaketa, besteak beste hori ere baita kalitatezko zaintzaren oinarrietako bat. Guretzat garrantzitsua dira euskara eta kalitatezko zaintza. Kabiarentzat ere garrantzitsua dira eta bat egiten dugu bide horretan. Kabiarekin lan egiten dugun egoitzetan hizkuntza irizpideak jasotzen dira. Hizkuntza zaintzaren erdigunean kokatzea garrantzitsua da. Arreta euskaraz jaso nahi duten egoiliarrak arreta euskaraz jasotzeak babesa, segurtasuna eta hurbiltasuna eskaintzen die. Hau bai da guretzako kalitatezko zerbitzu bat. Egoiliar batzuen kasuan, euskeraz egitea borondate hutsa da. Bai Kabia eta bai enpresako langileak saiatu behar gea eskatu duen hizkuntzan erantzutea. Beste egoiliar batzuentzat, hau ez da borondate kasua, baizik eta behar kasu bada, beraien ama hizkuntza euskera da eta gu saiatu behar gea euskeraz erantzuten. Era berean, Kabiatik eta enpresetatik langilei laguntza ematen saiatzen dira. Eta zentzu horretan, sortzen diren aukerak identifikatzeko ahalegina egiten dute. Hizkuntzari lotuta, badira urte batzuk Kabia eta ABE elkarlanean ari direla. Eta zaintzaren esparruan, ahozkotasunak duen garrantzia oinarri hartuta, langileentzako aitortzak eta tituloak lortzeko bideak jarri dituzte. Kabia eta enpresan helburu nagusietako bat da kalitatezko zerbitzu bat ematea. Esparru honen barruan, ekintza nagusietako bat da zerbitzu euskaraz eman ahal izatea. Hori dela eta azkenengo urteetan elkarlanean gabiltza bai Kabia eta bai enpresak, eta ekintza nagusietako bat 2019 urtean ABEk atera zuen deialdia izan zen. Deialdi hau arnasbide handia izan zen langilegoentzat, zeren ahozko neurketaren bidez rekonozimentu bat lortu bai izan zuten. Horrekin zesan nahi dugu, azkenean kalitatezko zerbitzu bat euskeraz, gainera euskeraz eman ahal izatea eta
erabiltzaileen eskubidea bermatu ahal izatea oso garrantzitsua dela. Epe laburrera ez ezik, epe luzera ere lan egiten duen erakundea da Kabia. Eta zentzu horretan, erroetara jo eta estrategia batzuk zehaztu behar ditu. Eta horren adibidea izan daiteke, zaintzaren esparruan formazio eskaintzen duten lanbide heziketako zikloetara jo izana, eta haiei Kabiaren beharrak azaldu izana. Aurkezpen horien ondoren, ikastetxe bateko ziklo formatibo bat A eredutik D eredura aldatu da. Eta horrela, lortu dena zera izan da. Lan merkatura euskaratik hurbilago dauden langileek ateratzea eta lehiakorragoak izatea. Azken batean, momentuko beharrei erantzun integralak ematen saiatzen da Kabia. Eta zalantzarik gabe, hizkuntzarena egiturazko gaia denez, alde ezberdinetatik eragiten saiatzen da erakundea. Inondik ere, behar duen lekuan dago euskara. Elkarlanean oinarritutako kalitatezko zaintzaren eta pertsonengan oinarritutako arretaren erdigunean. Zerbitzua emateko garaian dena gara garrantzitsuak. Egoiarrak eta bere senideak, langileak, bai egoitzetakoak, bai zerbitzu zentraletakoak, zerbitzu enpresak, bere langileak, erakundea oro harrez. Azkenean misioa lortzeko egoiarrak bere etxean daudela sentitzeko euskara beharrezkoa da. Eta helburu horretara iristeko urratsak ematen jarraitu behar dugu denen artean eta elkarlanean. Bai egoiarrak, bai senideak, bai langileak, sindikatuak, zerbitzu enpresak, Aldundia, Eusko Jaurlaritza, denak elkarrekin lortu behar dugu arreta eta komunikazioa norberaren hizkuntzan izatea, euskeraz izatea. Eta horrela kalitatezko zaintza bat euskara txertatzearekin lotzea.